Arratsaldeon lagunok hemen gaude bueltan, orain kontentan unboxing txikitxo bat dauka, txikitxoa, bale? Ez da oso ondia. Eldo zait, atxoero eskatu nuen eta azkenean eldo egin zait, gogo asko nituen, benetan gogo itxerak nituela hau hartzeko. Beitu, mola getik etorri zait, Versus Gamerren erosi dudan, bueno, ikusti duzu Versus Gamerreko, Versus Gamerreko logoa, eta hor dagona garagardoa da, bale? Bota diot nahi gabe hartzerakoan garagardo pizkat gainean, baina, bueno. Ordu, naziko gara iguare irekitzen, mendokat erabiliko dudan arma hau irekitzeko, bale? Lehenik eta behin, gainduko digu papeltxo hauek. Bale, gauza hauek ez erabilietxean, Gauza hauek ez erabilietxean. Arrezkutxoak direla eta zeintzuk diren papeltxo hau suposatzen du dokumentazioa dela eta horrelako gauzak. Bai, zenbait ordaindu dudan, zer egosi dudan. Bai. Joder, eguneko gogeita bai eta besea, me cago en la óspera. Madre mía. Se me ha manifestado documento de desistimiento. Por acá. Suposatzen da izango dela reklamazio txoren bat egiteko bada espada, zer txarto atatzen bada. Beraz, momentuz alde baten utxiko dugu, paperak alde batera. Orain, kutsa bera. Zio zer entzuten da. Batuko dugu. Hau, ez dakit hor ikusiko duzuen. A ber, hor kutsu gara bera. Lehenengo. Hemendik. Apai. Bat. Bestea. Eta, a ber, hor. Erdikoa. Perfecto. Ea zer ateratzen den. Hemendik. Zer ikusten duzue? Zagu berri bat? Ui, arrebez dago. Txoin, ondo jarriko dut. Tatxan! Ai ama. Ostia, ba, bere pisoa dauka, Jartzen zuen 3 kilo pisatzen zuela, baina, ostia. Brotan, zero txatzen duen. Bueno, hau izango da nire zagu berria, bale? Nik nukana kaskatu nuen, apurtu nuen, lehertu nuen, bitartean hau nengoen erabiltzen. Toshiba. Eta azkenean hau hartu dut, bale? Bederatzi hartu nahi nuen, ez dena bederatzi garrena, bueno, ekonomiagatik eta hau hartu dut azkenean, beraz. Hola. Mamma mia. Beraz, Mad Cat Rat Bost. Gaming Mouse for PC eta Mac, takata. 5600 DPI. Laserra. Ez badute... Holi, pisua neurtu alda, eta eta ez badut gogoratzen karkasa aluminiozkoa da, aherze esaten duen mendikatzetik. Jose botoi ditu, beraz, 18 komando ezberdin, 3 kolore ditu hortik. Ajusta sensibilidad. Chasis de aluminio, hori da. Aluminiozko chasisa da lama. Eta ondora demonta ateratzen da, hola? Bale, claro, jarrita. Pegatinak ditu. Behin gehiago. Kuterra loriko du, gure kuter magikoa. Aha! Eta ja ba, orai. Atera nahi duen. Apai, venga, ateratzen zarera. Txikitxo! Ai. Atera! Ui, hemen gehiago, informazio gehiago. Hainbat gauza, venga, fuera. Ez da ateratzen koita du, Ai. Atera, mesedes.
Zagatik ez zara atera. Nahi! Hombre! Ire! Ordena! Gailuan! Egongo! Sarera! A ber... Ez du nahi kutsa apurtu nahi, bale? Eta... Pizkanaka ateratzen. Ari... Da, apai, atera da, azkenean. A ber... Hora, zagai aldeko hemen beste... Hainbat pegatinatxo batzuk behitu. Bueno, orain arte, hor dago. Hau da. Atxetik, matkaten simboloa. Vale, hemen albon hauetan deko pegatinatxo bat gehiago, kenduko dio dala. Bueno, apurtu. Ia hobeto esan da. Hori da, hau hemendik. Hau hemendik. Listo. Poran! Hor deko zue. Zagutxoa. Hola, eta ben, hau abesteko. Hor dago nire zagu berria. Joder. Ostia, ba... Holan, hau ba... Epa, barkatu txikitu dut hau. Jar. Hau baino askoz ere erosoagoa egia esateko. Azteko baino... Beitu deko kablea nailoneskoa. Ikusten baduzue hortik ondo. Urre txapatutako USB-a, vale? Remove before use, vale. Muñozko txasia hemen oso nabaria, hemen, oso nabaria da. Hau da laserra. Zer osotasun, benetan, zer da? Ui, ez dute zer ikutuko bada espada. Beldurra ematen hau. Bat, nik beste botoitxo bat, bi, rodilla, beste zeo zer hemen. Eta hau da, suposatzen dut, zer da hau da, hemen dago, hau manualak dira, hain bigunak hain abar manualak. Aiba, bota ditut. Manualak. Horra, kutsara. Txof! Gero, zer gehiago, zer gehiago dago benbean, a ber. Ez, beraz ez dauka zederik, ez ezer, bale, primera, beraz, hau da zagua. Nik ez baduzue diru asko gastatu nahi, nik uste dut nahiko egokia dela, 56 euro. Bueno, a ber, egokia. Pizkat garestia, bada, esan behar dut, 56 euro. Baina, osea, jolasteko eta gauza honak nahi badituzue, osea, aprobetxa hau. Hau baino, nik uste dut obenak direla, lazerekin ere. Behitu, kalitatea. Hau kalitatea. Eta nik benetan, pertsonalki, uste dut merezi duela pizkat gehiago gastatzea, eta gauzak egokiak izatea adibidez, nik erabiltzen ditudan kaskoak mikroarekin, ozoneatak, 25 euro, eta benetan itxelakoak. Teklatua da Templarius Gladiator, 28 euro, primeran. Sagua, ikusiko dugu orain, baina vamos, fijo, primerako izango dela. Beraz, uste dut hemendik utziko dudala unboxing txikitxo hau. Gaurkoz hau da izan duguna, hau da pisua eta bar. Gaurkoz hau izan dugu, bale? Hau izango da gaurko bideo, eta bihar jaseiko naiz berriz Minecraftekin eta guzti horrekin. Espero dut zuen guztoko izatea, esploratzen nabil ere bitartean. Espero dut zuen guztoko izatea, guztoko izan baduzue... Hori bestu botoik bat hemen. Bakizu zegin behar duzuen, eta... Besterik gabe... Hor gorde. Ara, argazkia pikutara. Guztok izan behar duzuen, bakizu zegin behar duzuen, eta besterik gabe... Urrengo arte... Agur...